Bueno, eta itzengo jau gehiago rekorreta, ire rekorrak. Eundoko arrakastak inditu aizkorakin. Bueno, eura hondikian da gehien bat hor saiatu izan geha, eta gero eskubakarrakin bai. Eskubatekin? Bai, eskubakarrakin. Eta esan dekena, egurra honditan. Zer nahi dik esan egurra honditan? Zer egur mota dituk, guri erakusteko zehazki, ze motatako errekorra dituk. Egurra hondik, hondina moztu nuna azkeneako izan zen, 5 metroko pago eur bat. 3 ordu eta 7 minutu ustez izan zirela. Nola 5 metroko pagoa? Perimetrua, bueltan izan zaio eurra. 5 metro? Bai, 5 metro, bai. Bueltan? Bai. Balda opagoiko lakua. Bueno, orduan bazeo, noen ez da gehiago dira, baina... Ope, eta nungu hauan pago hori jakina aldaiteke? Hori mendin, bilauen duen, urruti xamar, bai, urruti xamar. Eta zenba demoa moztu guan 5 metroko diametroko pago hori? 3 ordu eta 7 minutu nuzte izan zila. 3 ordu eta 7 minutu, hor izan nuen nire errekorretako bat hori orduan? Bai, egurrik handina ni moztu izan detena. Eta zenba jende gehiago moztuik 5 metro bueltako enbor bat? Baltzo deko lako hainbeste enbor, jendea probakiteko? Ni dakian ez, beste inok ez ditu, alako zeg. Egur pieza horrek ja garesti izangoek, ez da? Bai, garesti eta gero garestiz aparte bilatu behar da, plaza ekarri behar da, mendin bota behar da, ni beti izan izan dut, laun batekin gunitzen, nire laun handi batekin, da are botazun eurua. Osa, ik botauan aurrena, moztu baino lehenu. Are botazun, eta gero ni moztu nun plazan. Baina nezako merito gehiago izan zuen, nire launarek. Plaza ekartzia. Jesus Etxeberriak, ua botatzen, ua izugarri izan zen. 25 tonela bat zeuzkan. 25 tonelako zuaitza, ai ama. Eta gora ego zen, traktor baten palan puntan jarri zen, eta haren azpin lanen hasi zanen, da ua zen, netzako rekorrek handina ua zen. Ona, egila esan. Horrekin izan nahi dut, oso saila dela, ez? Halako eurua giratzi gero permisu lortu, gero botatzea. Basotik atea. Bai, gero nahiko bason sartuta zeon, makinari eman barri izan genduan, da... bueno, gero, nire ustez errezena nik inun. Plazan ebaki. Errezena, bai, 5 metroko. Bai, benetan esatizu. Baina, nola, seixkoa mota berdituk, 5 metroko enbor bat, enborran gainean balin bao, enborra zenbat metro jutek berak, diametroa zenbat sekak. Kirtenik, ni agoratzen naiz, kirteni luzena, metro eta 80 zentimetro ustez euskala. Kirtena? Bai, luzena, Eta hori jatak gora nio 2 metro gora, kriston... Ez dik, errez izan berlekuan ematen horrez, da? Ez, zailena hoiz izatea. Han behantogin azertatu eta behar da bezalako kolpi matea. Karo. Nahiko zailtasun egoten di, baina... Eta hori entrenatzeko, adibidez, ik ez dazkak 5 metroko tronkuak entrenatzeko horta, ez da? Ez, iken una zan, hori, eskaila baten gainen nigo, eta jota harekin entrenau. Beste tronko txiki batei, baina eskaila goian jarrita. Horrezela iziai, piskat indarra ikeko eta piskat maneju hartzeko, eta... Ope. Neonen burutazio. Vale, bueno, hori izan nuan, bota sakoneat, txalota hoi. Ez kontuz bero ziok, eta horrela xe bultza eta bota. Bai. Oain zuta botako jau, eta esku garbiz eskau, osea, etxio kuide. Bai. Gai untan ondo garotu berra da, eta oain organikoak onea bota. Oila, arrazoi da mote. Eta esan bernillana. Agindu nahi, Bai, hainau. Bueno, esan dekena, 5 metroko girtena, hori izan nuen arrakastateko, baina beste lau errekorrak bazkak, zeintzuk ditun bestiak? Bueno, geho esku batekin hasi nintzen. Esan dekena esku batekin. Bai, estripo bat egin nun, horre erakustaldi bat ikan guinan, da eurra josten eginen garaien. Bai. Hemen txatu nun takateko bat, kirtena pusko izan, hiltze josten eginela, aizkoan ere, hemen beso gaina ero izatien. Aizkoa, Bai, hemen txauket. Bai. Zea gero, enfermera eta kirufano egun itzanin, da ze pazutan, da kazando oso zenion. Kazando oso zinzenula. Bai, eta bueno, baina kriston abegi nun. Bai, Egi esan behar bat, bai. Zeinuan. Lau gosten dui ebaki nitun. Ebaki, eta ondo rekuperatu itzan. Eskua gauzatan, zea muitu, Eta horretik beste eskuan habilidadi hartuan, da horrekin nindu erreku horra, beste eskuakin. Medigo izan zin, diru hilabete geldik egon nukuela. Bai. Eta ka, gu geldik euteko... Zinik eskua ondo sekat, nola egon geldi? Ez gu geldik euteko lotu ezen zaila. Lotu gabe. Eta bueno, eta hola xeazin nintzen. Vale, eta... Esku batekin, da entrenatzen, pixka forma mantentzea aldea eta hola, eta esku batekin, da kontura nintzen, esku batekin gauza nintzela. Mosteko. Eurra ebakitzeko. Eta, bueno, hola xeazin nintzen lehenengo 2 metro terdi, gero 3 metro pasat, azken nia 3 metro terdikoa esku batekin. Osea, mostuan 3 metro tardiko diametroko zuaitza esku batekin? Bai. Hoizen baden moan inuan? Nahi zakorratzen. Ez? Horregin nahi zakorratzen. Vale.
Bi ordu pasa bakit izan zila, baino ez dakit. Bikain, bale. Eta hori egiteko esku batekin oso sasoian egon berdek, ez da? Ose, ez zeike alde bat gehiagin nekatzen, kargatzen, ose? Ni sasoia baina uste nahiko pitzauta gomerda da, lepotik horak hori... Pitzauta gomereke bai. Beste lepotik horak hori pixkat enrelta gomerda ditiko. Vale. Eta sekula, lehenotik hanbazitxon errekorrak bai esku batekin indakoak, oi hasiaiz hori iten, o nola zio? Ba, nik ez da, ni sekule naiz izan nola rekord bat iteko. Ni beti inizan ditu gauzak nire buruei demostratzeko. Vale. Ni nahiz hola rekord zalia eta rekordra dala eta ez, nik hausia inun da. Gaina ni beti izatet ez nik innula. Netzako oso garrantzitsu da esatie guk ingendun. Taldian. Bai. Gauza banak taldian iten ditu. Bai, zatik bestela bakarrik ez da beti. Ni beti launtzaile honak egitut, lagun honak, egozer gauzetako launtzeko, eta nik meritua danek ematen diet. Nik askotan esate lehen esan dizuana, ez? Errezena, askotan, eurra ebakitzi izatea da. Atzeti lan handi jotea, eta momentu txarrak, momentu honak... Hori motorista bezala, no? Motorista karrera jazte unian, baina motorra norbait jarri berdi puntxuan, eta talde lana, eta dana, eta guzu taldean ebai. Azkenian, hemen nik gaurre bai, hemen itxiok, arpeia ematen, baina beste lan talde handi bat ziogatzetik lanian, da hau talde lanaek. Bizitzako gauza asko bezala. Bakarren batek arpeia eman barizate dula. Bai, oidek, hori gertatzek. Bueno, hemen txegitxauek, txirrikitxarrak, eta bueno, beste esaldi bat baziok, iria. Neria. Sufrimentu igabe txiokela gozamenikan. Hoi neria da. Ez? Hoi izan da Rambona. Rambona. Ia, hemen Euskal Herriko Rambo, esalduan hori, zeatikan esatek, ezin aldek sufrimentu igabe gozatu, oze? Netzako kompetizioko deportea, netzako sufrimentu da. Osea, kirol baten, zeo zein nahi dunak, kirol fisiko baten... Baina fisikok izan berdi sufrimentua, o mentalki ebakak izatia, sufrimentu? Danin, azken finin danin ez etea. Eta lan luze bat baldin badaula, manik izan dituanak bezala, izugarri sufritzen oituta hon behar da persona. Bestela... Eta nola entrenatzek hori? Nola entrenatzek sufrimendu hori? Nola? Oborrek eaman inberdi pertsona barruan, pixkat? Ni egitena da... Bizitzan arlo guztitean sufritu egazik gorputzai. Bai mentalki, bai mendin, bai fisikoki, bai lanen, lanen egunen baten entrenamentu duen partez, bai lamar amabi ordu pasatik duzu lanen, mendin, eta hori entrenamentu da. Kirolen zehozen nahi dunak sufritu merrauke, kompetizioko kirolen. Goi maian ibilin ebaek, no? Eta hori hola da, eta ze kapazide dugan personak, hainbeste haino aliatzeko, sufrimentu hortan, horrek emango jo plus bat, okendu ingo jo. Dudi gabe.